Zein gozota erden anaiok elkartu eta denok batera jainkoa goratu. Gora bihotzak eta guztiok egin kantu, Jainkoa berezuz salbatzen gaitu. Zein gozota ederren anaiok elkartu eta denok batera Jainkoa goratu. Zenideok arratzaldeon, gaur elizak ospatzen du Santa Cecilia, martiria, musikarien eguna. Aitaren eta semearen Espiritu Santu izenean, amen. Jaunaren pake izan bedi zuekin. Jangoikoen aurrean, beti jangoikoen aurrean, eskadezaun bere errukia gure akatzen eta pekatuen barkamena. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki dakiula jainko guzti saltxue eta ure bekatu abarkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Cecilia Santuaren ospakizun aurtero eginez, posten gaituzun jainkoa. Egizuarren zure zerbitzari hartaz, tradizioa jaieraz adirazi dizkigun egintzak, izan ditzagula eredu, eta ikus ditzagula horietan zure seme Jesu Kristok bere fedunengan egindako miragarriak. Zuregin eta Espiritu Santu egin batean, jainko eta errebizi beida gizaldi eta gizaldietan. Amen. Eseri eta jainkoen hitzen zungo du. Apokalipsia liburutik. Zerutik entzuna nuen ahotsak berriro hitz egin zidan neri, Joani, eta esan zidan. Zoaz eta hartu itxas gainean eta lehorrean zutik dagoen aingeruen eskuan duen, aingeruak eskuan duen liburu irekia. Joan nintzen bada, aingerua gana, eta liburuzka emateko esanion. Hark esan zidan, tori eta irentzi, zabela garraztuko dizu, baina ahoan eztia bezain gozo izango duzu. Hartu nuen liburuzka ingeruaren eskutik, eta irentzi nuen. Ahoan eztia bezain gozo gertatu zitzaidan, baina irentzi nuenean zabela garraztu zidan. Orduan esan zidaten, berriz ere, herri, nazio, hizkuntza eta errege askoren kontra profetizatu beharko duzu. Jaunak esana. Bai gozoa niretzat jauna, zuk hitz emana. Bai gozoa niretzat jauna, zuk hitz emana. Zure manamentuak betetzea niretzat pozgarriago, aberastasun guztiak baino. Bai, zure manamentuetan dut gozamena, horiek neure kontseilari. Bai gozoa niretzat jauna, zuk hitz emana. Zein ona niretzat zure ahoko legea, urre zilarrezko milaka txampon baino hobea. Bai gozoa niretzat zuk hitz emana, ahoan eztia baino gozoagoa. Bai gozoa niretzat jauna, zuk hitz emana. Zure manamentuak nire ondare betiko, haiek baitidate bihotza posten.
Ahoa zabaltzen dut eta arnasa hartzen, zure aginduak biziki baititut irrikatzen. Bai gozoa niretzat jauna, zuk hitzemana. Aleluia, aleluia, aleluia. Nere jardiek aditzen duten ere ahotsa dio jaunak, nik ezagutzen ditut, eta haie jarraitu egiten didate. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin, Jesucristoren evangelioa San Lukasen liburutik. En aquel tiempo Jesús entró en el templo y se puso a echar a los vendedores diciéndoles: está escrito, mi casa será casa de oración, pero vosotros la habéis hecho una cueva de bandidos. Todos los días enseñaba en el templo. Por su parte, los sumos sacerdotes, los escribas y los principales del pueblo buscaban acabar con él, pero no sabían qué hacer, porque todo el pueblo estaba pendiente de él, escuchándolo. Jauna que sana, Eskerrak zuri jauna. Cristau maiteok, hermanos todos en la fe de nuestro Señor Jesucristo. La dialéctica, la ruptura, la separación, el choque entre Yahvé y Mamón, entre el Dios liberador, salvador, misericordioso y el todopoderoso dinero. Y ahí seguimos. Dinero dicen que es trabajo ahorrado. Y sí, necesario, pero que el Dios de nuestro Señor Jesucristo nos aleje de que sea Dios Mamón y no Yahvé. Así encontró el templo nuestro Señor, la que debía de ser casa de oración de Yahvé, cueva de bandidos. Talka. Ondila. Geure baitan bizi duguna. Indartsuago edo ahultsuago. Nik nor nahi dut zerbitzatzea. Maitasuna den jangoikori nire zenidengan, bati batxikienengean, edo diru zalekeriak haintzen du nire bihotzea. Bai zenideok, Liburu Santuan, Ituzarrean eta Itun Berrian ere bai nola ez, azaltzen da maiz askotan talka hori. Jangoikoa Yahvé edo Mamon, dirua.
Espiritu Santoen indarrean ba. Saiatu gaitezen, Jangoikoa zerbitzatzen bereziki gure zenide txiroengan. Badakizue Jesu Kristoren garaian zein ziren. Ebertarrez anaguin deitzen die. Alargunak, umezurtzak eta atzerritarrak. Hala bedi. Gabe eskatzen irakasten digu Jesusek. Indizeun otoitz jainkoari esanez, zuzendu jauna gure oinak zeure bidean. Zuzendu jauna gure oinak zeure bidean. Zure Eliza zurrundua eta zaharkituak gelditu gabe, espiritu hori erantzunez, etengabe eraberri dadin, zure bidean. Gurasoek seme-alabe bizi eman ez ezik, gizel dutasuna eta kristaun hortasuna lantzeko ezibidea ere eskaintzen jakin dezaten, zuzendu jauna gure oinak zeure bidean. Munduko agintari eta arduradunek, indarkeria eta arma bazterturik, herri guztientzat pakea, ongizatea eta bizikidetza zuzentasunaren bidetik bila dezaten, zuzendu jauna gure oinak zeure bidean. Hemen bilduak haudenok, ere zure seme-alaba zintzo eta Jesusen jarraitzaile leial izaten asma dezagun, zuzendu jauna gure oinak zeure bidean. Ilunbetatik argitara erakartzenko zeure seme Jesus bidali diguzun jainkoa eta ona. Erruki zakizkigu, eta ez utzi zure beditik alden gaitezen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Eskaintzen dizugu, ogi tardoiekin, eskaintzen garagu. Ogia dugu jauna, hemen beharrezko, baina zu gabe ezin, biziene jainko. Tardoa eskaintzen dizu, ogi tardoiekin eskaintzen garagu. Zenidokein dezanotu izguztio baten izazon oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Zuri jauna handi horri aurkezten dizugun eskaintza honek, irits diezagula zuleia zerbitzatzeko grazia, eta eman diezagula betiko zorionaren fruitua. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zubeki Eta zure espiritu jarekin, ora bihotzak jauna gauzkagu, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki daba eta zuzen bidezko eta salbagarri nona eta beti guk zuri
aita guzti santu horri eskerrak ematea Jesukristo zure seme maiteren bitartez. Kristo da izan ere, zure hitza. Haren bidez egin dituzu diren guztiak. Ura bidali diguzu salbatzaile eta erosle. Espiritu Santuen egitez gizon egina eta Birjinegandik jaioa. Berak, zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu irabazteko, gurutzean besoak zabaldu zituen, eta eriotze zereztuz, nagusia gertu zuen piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin, guk ere zure ospe eta aintza oresten dugu, bihotz batez kantari. Santu, santu, Santu bat, diren guztien jainko jauna, zerulurrak beteri dauzka, zureriz dira. Osana zeru goienetan, bedeinkatu jaunaren izenean datorrena. Osana zeru goienetan. Santu zarabai jauna eta santutasun guztien iturri. Egitzazu bada santu getar daue zeure espiritu isuriz. Jesukristu gure jaunaren gorputz. Eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean. Eta bere gogoz gurutzera zijoala. Esan zuen, tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo que será entregado por vosotros. Del mismo modo, acaba la cena, tomó el cáliz y dando gracias de nuevo, lo pasó a sus discípulos diciendo, tomad y bebed todos de él, porque este es el cáliz de mi sangre. Sangre de alianza nueva y eterna, que será derramada por vosotros y por muchos para el perdón de los pecados. Haced esto en conmemoración mía. Este es el sacramento de nuestra fe. anunciamos tu muerte, proclamamos tu resurrección. Ven, Señor Jesús. Así pues, Padre, al celebrar el memorial de la muerte y resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación, y te damos gracias porque nos haces digno de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue la unidad a cuantos participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Izango guain jauna, mundu guztian zabe dagoen zure Eliza. Eramazu maitasun osora Francisco, gure aita santuarekin, Fernando gure otzaiarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Hala berean izango guan jauna, piztiko itxaropenan joan diren gure zenideak. Eskerronez gogoratzen ditugu, Mercedes, Álvaro, José Ignacio, Juana, María Ángeles, Kepa, Jesús, Sebe, Ana Mari, Manuel Teixidora, Julián eta Francisco Javier. Eta hildako guztiek ere aritzatzu zeure horpegaren argitan. Errukizak izkigu arren guztio betiko bizitza ditzi ezagun. Jangoikoaren ama Maria Virginia Dubatxoerekin, haren zena Jose Santuerekin, Apostolo Santuekin, Santa Cecilia, eta gizaldi guztietan zure dizki izan diren santuekin. Haiekin bat oizaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez.
Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri haita, jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak endera kutseri jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzuka. Egun ontako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordu nahi, barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzatzu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna, gaiz guztietatik, emaiguzu pakea gure egun ontan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta ez du baldietan sendo, betiko zorionain itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zure alezu Jesu Kristo gure jauna, zuk izan da apostoloi pake usten izue pake maten. Beira zuri izan ezin dizmenari eta ez gure akatxe gure pekatuei eta zure gogoa desiradan bezala, emaio zuelizari pakeman bat azun, errei bizi behizera, gizaldi eta gizaldi guztietan. Jaunaren pake beti izuekin. Eskaini gizien elkarri pake goxoa, paz a todo el mundo, pake guztien. Pakea beti zuekin, pakea beti zuekin, pakea beti zuekin, pakea beti, beti zuekin. La paz esté con nosotros, la paz esté con vosotros, la paz esté con vosotros, que con vosotros siempre, siempre esté la paz. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hona hemen jangoikoaren bildotxa, hona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak. Benetan zoriontsuak jaunaren maira deituak. Ni ez nahi zinor zune etxean sartzeko, ni esan zuiz bat, eta zendatu. Ona bildotxestia, egiazko gia, zerutik gantaitzia, aitea, gure hartzaiona, ta egilea.
Egin dezagun otoitz. Zerutar atseginak hartu ditugu jauna, sakramentu hau ospatuz eta Cecilia santua goretxiz, apalik eskatzen dizugu. Zuri esker, eta zu leial zerbitzatzeko ospatu dugun sakramentu honen ondorioak arditzagula. Jesu Kristo gure jaundaren bitartez, zoriona guztioi, musikari guztioi, abeslari guztioi, felicidades a todos los cantores, cantoras, músicos. El gran científico Humboldt dijo que el pueblo vasco era el pueblo que cantaba y bailaba a ambos lados de los Pirineos. Y hemos estado hablando con Segundino antes de la misa también, que vosotros cantáis de maravilla en Zumaia, Getaia Nerbai, zoriona ba guztioi ba. Ardezagun bedenkapena gugeu bedenkapen izateko. Jauna zubekin bedenkaza izatela jangoiko alguztitunak aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren pakea. Dano
Judea